Edan ezakto, ez diagu erremedio oberik. Eta gerlak aipatzen zituzten. Gerlen oroitzapenetan berotzen ziren espiritu motelduak. Nork bere gerlak, banaka, bata bestearen ondotik. Hauntzak zeminde damesko bataia zuen Espainetan, ganibeta aurrean eta mokanezoia aurpegian irabazi zutena. Joanesek eta Pierrak Alemanian gatibu igatu zituzten urtea irosak zerrendatzeko ohitura zeukaten. Emazteak hoiti zapunpaka, zeurkita ale oin dizala, bena deblakaren egunetan berdun aldean tiro bat bildunian koskoietan eta ezin izan diat gehiago. Domaia duk, emaztea hien punpaka, maizanek horroen neurriko jauziak balitu, mekagoen la frusko. Gazteena, Gerard, botz apaleta ikaratiaz mintzo zen. Algeria hegoaldean ibilia zenak ez zuen gauza handirik kontatzeko, salbu ziblas trompaturik, adizkidez osatu frantses armazaldoak bizkarrean mitraiatu zuela, eta geroztik aulki ibiltarian mugitzen zela. Ez zuen, damurik ere, pentsionerik unkitzea lortu. Gerla ekintza laneko istripu gisa kontsideratua izan zelakoan. Laukote ardotuaren paretik pasatzen nintzenean, nioen.